Ba, gaur hemen kontzentratu gara, Estela sindikatua, beste batzuk ere honetan dabiltza, salatzeko pixka bat eskoletan bizitzen ari den egoera, bada pandemia hasi zenetik iaiaia bi urte dijoa zela, momenturi gogorrena eskoletan. Zeren ja, bueno, hasieran onartu genituen, etxetik lan egitea, eskolak itxi ziren, onartu genituen gauza honitz, pixka bat maisu maisten eta irakasleen lepo, gainkargarekin ateratzen hezkuntza aurrera, baina bigarren urtea da eta ja ez da sorpresa bat, ez? Aitzitik bus bada seigarren olatua. Eta honekin salatu nahi duguna da, ba, hezkuntza departamentuaren prebizio falta eta baliabideak jartzeko borondate eza. Zen sorpresa ez den enean, ba, hemen adierazten dena da borondate eza. Eta hori, pues ikusten aldugu egunerokoan, bueno, plantillaren zati handia kasu askotan konfinatuta daude eta horiek erortzen dira gainontzeko irakasleen zaintzen bizkar. Ordezkapenak egiten ari dira, berandu eta ez nahikoak. Egiten ari dira inoiz baino gehiago, baina eski inoiz baino baja gehiago daude. Orduan, prebizio falta honek ekartzen duena eskoletan da, pues, gainkarga handia. Ez dugu aztu behar ere, ikasturtea hasieran sartu zigutela murrizketa bat, eta da, arratsaldeko saioak eman behar ditugula, baino goizeko prestakuntza eta zaintza saio bat kendu. Eta orain behar dituguna dira zaintzak, eta zaintzak horretarako daude. Eta ez ditugu hainbeste, beraz, bizitzen ari den egoera, bada oso estresantea. Gehitzen altzaio horri ere bai, irakasleok eman behar ditugula klaseak streaming bidez, gelan daudenekin bertan eta aldi berean ordenagailuz, eta hori oso gaztetxoak diren ikasleekin oso zaila da, 6, 7, 8 urteko ikasleekin hori oso zaila da, gainera ez gaude prestatuta eta ez dugu denborarik hori prestatzeko. Eta gero ikusi dezakegu pribazitatearen kontua. Eta bueno, pixka bat honekin zer, ez, galdetu genezake. Ba, 2018an sindikatu gehienok eta hezkuntza departamentuak sinatu genuen hezkuntza publikoa hobetzeko paktua eta horrek zekarren adibidez ratioen jaitsiera eta jornada murriztua jornada oso bihurtzeko puntu bat. Horrekin, bakarrik horrekin eta paktu hori asko zabalagoa da. Bakarrik horrekin gaur egungo egoera izango zen askoz lasaiagoa, kalitate askoz handiagokoa eta bai ikasle eta bai irakasleon osasun mentala egongo zen askoz babestuagoa. Orduan, paktu hori bete behar da. La urte dara mazkigu, erdia ere ez da bete, eta hor daude soluzioak. Eta behar dena da, konpromisoak. Eta paktua ez betetzea ere erabaki politiko bat da. Zaputu